Bueno, arratsaldeon guztiei, eta eskerrik asko etortzagatik. Bizirautenen bigarren denboraldiko 3. saioa dugu gaurkoa, eta interpretazioaz hitz egingo dugu, bai aktore izateaz, aktore gazte izateaz, eta horre guztiak dakarrenaz, eta horretarako, hemen dazkagu Naia Sillero eta Ander Lakaio, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moz? Ni urduritxo, da egiten dudanengo podcasta publikoarekin. Piskat intimidatzen du, piskat. Bueno, ituta gongo zeate jenda horrean hitz egitera. Bai, baina ez serio. Bueno, esan dugu aktoreak zaretela, zareten horretatik guztitatik, aktoreak zarete bai, baina beste gauza batzuk ere bazarete, kontatu pixka bat zuen ibilbidea, ezagutzen zaituztegu irabazi arte eta guazen telesaietatikan, ze gehiago egin dezue mundu honetan? Ni lehengo. Bale, mundu honetan nik ni hasi nintzen biologia ikasten. Gero, utzi nun, guazenen sartu nintzen, magisteritza ikasi dut, taen ikasi nun, Donostiko artes teknikoen eskolan, eta bueno, haintxe bertan ni aktorea eta irakaslea naiz. Mainly. Biologoa ja ez. Biologoa ja ez, bai. Lehenengo mailan gatu nintzen. Da zu Naia? Nik beti esaten nire ibilbidea pixkat kontra esan ez beteta dagoela, ze nik 12 bat urterekin erabaki nuen hau izan nahi nuela, aktorea, txan esan nuen, baietz esan zidaten, eta aurrera. Etxe normaletan gertatzen ez den bezala, niri baietz esan zidaten lehenengo momentutik. Aktore izan nahi baldin bazu ikasiko duzu. 2014 edo 2015ean sortu zen Antzerti, dela Euskadin dagoen goi maila ikasketak egiteko unibertsitate publiko bat. Eta hori bertara sartu nintzen, 18 urtekin eta ikasketak egin nituen. Baina ikasketak egiten nituen momentuan konturatu nintzen, agian aktore izatearena ez izan hainbeste gustatzen. Osea, bizitza guztia, izan duzun zerbait, batean desmontatzen zaizu, ez? Eta orduan ere kezkazan, ostras, nola esango diet gurasoi, agian hau etzai dela hainbeste gustatzen. Hor erdian, irabazien artean sartu nintzen, eta egia da niri interpretazioak eman didala beste gauza batzuk egiteko aukera. Niri idazte asko gustatzen zait, zuzentzea asko gustatzen zait, irakurtzea. Orduan, aktorea naiz, baina asko gustatzen zait igual gehiago, agian idaztea eta hitzen munduan murgiltzea. Eta ze momentutan konsideratzen du pertsona batek bere burua aktore? Inoiz. Kostatzen da pila bat. Osea, guazen sartu nintzanen, jazten zera zure burua ikusten, ekarizketetan, eta galtzen du Ander Lakaio aktorea, eta esaten duzu, bueno, igual hau da aktore izatea. Baina, bueno, erreferentziatzen Pakita Salas, berak esaten du, lanek egiten ez duen aktore bat, dela superviviente bat. Eta nik uste, abiaz nioen ez nago aktore lanetan, banago idazten, egin txertan antzerki bat idatzi dut, eta ari gara aurrera eramaten, laburmetri bat ere bai, harin ez nire kabuz finantzaketa bilatzen eta nik idatzitakoa da eta nik egingo dut. Baina berez niri lana ez zait atera. Osea, orduan noiz zara aktore. Aktore nomina bat iristen zaizunean? Ez dakit. Aktore lanak egiten dituzunean, igual. Ez, aktore zara egunero. Hori da movida. Nire ustea hori da, osea, zu aktore izango zara naiz eta lana ez eduki. Ze aktore izateak ez du zerikusirik bakarrik lanarekin. Badauka zerikusia bizitzeko modu batekin, eta presentzia batekin, eta ez bakarrik ikasketa batzuekin, ikasteko ohitura batekin, eta orduan niretzat ez da bakarrik lana, egia da nik ere gaur egun beste lan asko aukeratzen ditu dela aktore munduaz aparte, baina ez dut uste inoiz uzten diogunik aktore izateari. Aktore izateko 1000 modu daudela. Claro, guztiz. Biak hasi zarete zuen lehenengo lana izan zen, guazen eta irabazi arte aktore gisa. Biak hasi zarete gazteentzako edo aurrentzako telesail batean, gazteak izan da, jarritzen dezue gazteak izaten. Noizbait pasa zaizue proiekturen batean serio hartzeko behar dezuela helduagoak izan? Begira, ni antzerkitik nator, eta orduan nik nire segurtasuna antzerkian aurkituet beti. Orduan nik ez dut nire burua inoiz txikia izango da nintzu bezala ikusi. Ni telesaian sartu nintzen, unibertsitatean zegoen bakarrenetarikoa izan nintzen, Ander Robirak ere antzertin ikasi zuen, eta beste guztiak txikiagoak ziren. Orduan nik ez nekien mundu honek nola funtzionatzen zuen, baina nik itxurak egiten dituen. Ze hori nire mundua izan da beti da nik. Nik 12 urte ditudanetik horregon naiz. Orduan, nien naiz inoiz ikusi
heltzeko edo heldua izateko barkatu premia batekin edo behar batekin. Ni beti konsideratu naiz hori dela nire lekua. Eta agian gutxiago respetatuko naute emakume izateagatik edo beste gauza batengatik, baino ez txikia naizelako. Bada segurtasun kontu bat. Bai. Zuk zure buruari jartzen diozun segurtasun Bai, bat. uste dut baietz. Nik bai sentitu dut, umeentzat edo produktu infantil bat egiten duzunean, ez zarela hain aktore edo ari zara egiten, ez dakit, animadore soziokultural lan bat, eta nien adoz, nik uste dut gure bi telesaietan kriston lan egiten dela, eta askotan ez baldintza eresetan, gara kate autonomo bat, autonomiko bat, eta egin barritu gauta asko, errekurso gutxirekin, eta ateratzen ditugu. Ostras, gero bestatzuko dituzte kriston proiektua, kriston lanarekin, eta serioago hartzen da, edo zailago ematen du. Eta ez da horrela. Eta askotan ere hasiberriak zarete, justo zuen telesaietan, Bai, guztiz. gehienak hasiberriak, lehenengo proiektua, edo inoiz aktore lanetan ibili izan jendea, eta horrek ere igual eskatzen du segurtasun maila bat, ez? Bai, nik uste dut igual gehien bat horrelako proiektuetan kanpokoek, Anderrek esan duen moduan, ikusten dutela zure burua txikia izango bazina bezala, edo horretan dagoela, kanpo begiradan askotan. Niri gertatu zait, rodajean egoten, eta ezakit, igual, segurtasun kontu batengatik, nahi izatea limite batzuk jarri, edo ulertu lan egiteko modua zein den, edo baino seriotasun batetik. Zezkenean gu ikasketatik gatozenez, dena da oso teorikoa. Eta hor, begiratzea, txikiak izango bagina bezala, ez? Ez hau horrela egin behar da, azkar, ze bestela ez gelditu hor galdetzen zein den pertsonaiaren aurrekaria, ez? Hori ez da garrantzitsua. Ai, bale, egingo dugu, baina ezakit. Bai, ni oso ados nago. Nik uste dut gu antzerkitaz edo antzezpenetaz maite mitzen garela, gustatzen zaigulako jolastea, historia kontatzea, pertsonaiak sortzea, eta baten sartzen zea lan batean, eta askotan hori ahaztu egiten zaizu, baina guri eta uste mundu guztiari. Eman behar dira, emaitzak behar ditugu, egin behar dira gauzak egunero, eta askotan jolas hori ahazten zaigu. Neri pasatzen guazen izan zen nire lehenengo esperientzia kamera aurrean. Eta nik banekin antzaikian dola jolastu, baina kamera aurrean ez. Kamera aurrean egiten nintzen super txikia. Nik behar izan nuen nire lehenengo guazen eta bigarren guazen artean kurtso bat, kamera antzezpen, ez da esaten den, kurso bat, ikasteko berriz, nola antzeztu kamerarentzat eta ikasi hor jolasten eta ez egote horak ikilduta beldurrekin. Nire kasuan. Konsideratu ez zuen noiz baita antzerkia terapia? Antzerkia terapia? Nik kontraterapia konsideratu. Kontraterapia. Nik askotan entzun dut terapia gisa erabiltzen duela jendea. Bai, beldurra ematen dit. Nire bai. Bai, beldurra. Bai, hombre. Nik antzezpenaren bitartez bilatzen ditut beste gauza batzuk. Nik terapia behar badet juten ez terapiara. Bai, daudela terapia batzuk, eta daudela pixkat oinarritua hortan. Baina nik uste dut nik hartuko nukela ja lana moduan, edo igual norrepetek ez badu egin inoiz antzerkia horrek funtzionatuko dio. Niri uste dut ez ez. Hartuko nintzala grazioso izaten, edo... Estena funtzionatzen. Bai. Ez den mierda, bai. Eta bat noizbait desbinkulatzen da guztiz egin duen personaje batetaz? Osa, zuek Luken eta Nora zarete, guazen eta irabazi arten, noizbait utziko diozue Luken eta Nora izateari kamera aurrean, noizbait esaten badizuete, mendikan 5 urtetara, inbarezu berriro personaje hau. Zuek ikusten ez zuen burua gai? Gustora. Guztiz. Bai. Nik egingo nuke 20 urtez. Bai. Osea, azkenean niretzako lana delako, emozioaz aparte eta bai, nik egingo nuke, guztiz. Nik lanagatik eta asko maite dudalako, bai pertsonaia eta bai osortzen den giroa, lagunak, ez dakit. Normalean, antzezten azten zeanean, batez ere ikusentzunezkoan, izaten da egun bat ez dakiz ze pelikulan, edo egun bat ez dakiz ze serian, edo 2 egun. Eta uda oso bat egotea, rodaje batean, hor lan egiten, asko ikasten duzu. Gero ikusten duzu, eta esaten duzu, ai, lehenengo aldia da. Baina, hori ikasten da pila bat, eta nik hori kariño pila bat diot. Osea, bai, nik ingo nuke Luken, Nora bezala, 20 urte. Nire ere gertatu zait, gero beste euskerazkoak diren beste proiektu batzuen casting egin dudanean, Noraren papera egitea. Eta konturatzea dorreperak esatea, hau Nora da, inozu ez zara hori.
Eta, klaro, hainbeste urte, ohituta zaude euskeraz, Bai, zerbait antzestera, bai, eta Hainbesteko, nerabeentzako pelikula batentzako zen, orduan, klaro, adina berdina da, eta euskeraz da, sobretodo da, hizkuntzarena. Hizkuntzak kodigo bat markatzen du, edo nire kasuan egiten du, ez luke beharko, baina egiten du. Eta orduan, oitze, eta esatea batean, ostras, bare, nora naiz. Osea, tono hau, toniketea, guazen edo irabazi artean saiek duten. Qué fuerte. Eta esatea, como, fuera. Nire zei pasa hori, De hecho, iaz, aurten atera den pelikula baten inun paper txikitxo bat, eta euskeraz zen, eta zen beste rollo bat totalmente, Claro, horregatik agian beste movida. Claro, baina personajeak baldin badak zer ikusia, agian nahi gabe jutezera honek ez dekan ikusi. kodigo horretara. Ez, baina, nik antzerkia sortzen dudanean, euskeraz sortzen dut, eta normalean da beste kodigo batekin. Bai, antzerkian ere, bai. Esan nahi dut honekin, ez dala gure erabaki bat pertsonai hori horrela sortzea, baizik eta datorreia pixkat, gidoian eman da. Uste, idazten dezunean, ez da nora hitz egiten. Claro, ez, eskerrak. Normalean zuentzako idazten dezu, ez zuek interpretatzeko? Beida, justo oin idatzi dudan azkena, bai. Normalean, nik idazten dudanen zerbait, saiatzen naiz zuzentzen. Zergatik, nik idazten dudanean, ematen dudalako forma bat, eta badakit, menos nola, nahi dudan hori gehatzea. Eta hori delegatzea, kriston ze ematen dit. Baina gero zer gertatzen da, intxeatzen duzu, ematen dizuzun edizun forma, estrenatzen da, eta zuk ez duzu antzezten. Eta egiten dute zure lagunek, eta gero berriz ateratzen dira emanaldiak, eta zuk ez duzu, ez ateratzen jolastera. Eta nire horrik kriston inbidia ematen dit. Horren noain, hartu dut erabaki superstyle bat, eta emango dio zuzendari bati, eta ingo dugun ere lagun Omar Somek eta biok. Nik beti egin ditut biak. Ez dakit aukera hona den, Valiente, txabal. Claro, barruan eta kanpoan egotea, baina nik beti nire gauzak nik aurkeztu ditut, eta nik zuzendu, eta nik antzeztu, eta denik den. Eske, hor kontua da, zuk idazten dezunean personaje bat, zuk esan dezuna ez, irudikatzen dezu modu batera, baina aktore batek hartzen duenean, bere erantzukizuna da ere bai, personaje hori sortzea. Eta guai dago, guai dago horrek egiten dizkiolako kapak. Eta nik uste, obra bat eman bat ezkiola kapak, ez bakarrik zure ikuspega jarri. Baizik eta sartzen den aktoreak haien movida sartu. Karo, niri beldura ematen dena da, kanpotik ez ikustea nola geratzen ari den. Baina, lortuko dugu. Zuk nola egiten duzu? Osea, zu hor egoteko eta jakiteko nola gehatzen? Grabatzen naiz. Eszenak grabatzen ditut, eta ez da berdina, baina modua da bi gauzak egiteko. Pues a tope. Egin dudanean, egia da, hoietako bat, antzeslanetako bat egin genuela, horrela, idazketa automatikotik abiatuz testu batzuk egin genituen, eta gero nik dramaturgia egin nuen, orduan testu guztiak ez ziren nireak, naiz eta nik josi nituen. Orduan horre errexagoa da, ze gainera zen taldeko gauzak oral moduko bat, eta gero bakoitzak monologo bat zeukan estrukturaldetik. Orduan errexago izan zen, ze azkenean bakoitzak bere monologo dauka, eta gero koralagoa fisikoagoa zen, eta hurrengoa zailago egin zitzaidan zen ere bizipen propio batetik etorri zen, orduan, klaro. Hor zauria eta antzerkian hasten dezunean, baina, bueno, grabatzen eta jolasa da, osea, nik antzerkia jolas bestela ikusten dut orduan. Ena izontatik biziko, orduan ondo pasatzeko izan dut. Eta esposizioaren kontua nola daramazu ez, lehenegon gehitz egiten, gazteen artean, bazarete bi pertsona ezagun, gazteen artean, generalean ere bai, baina bereziki gazteak dira zuen publikoa, nola daramazue esposizioa? Nik gaizki. Oraindik ere gaizki. Bai. Nik, hau egitea, hau egiteak beldurra ematen dit. Ze igual, ez dakit, hau ikusten dut hemendik 5 urtetara, eta esaten dut, nik hori oin jaztet pentsatzen. Baina jendeak momentu hortan hori ikusten duenen, pentsatuko ni hori ni naizela. Eta ez dakit, niri gauza hauek pixat beldur ematen dit, baina hemen dago. Ez gaur, tontakeri bat da, Baina etorri ez lanetik, pasaien baten ditut antzerki klaseak, eta bidean topoan, jarrian erondoan erabe bat, eta hasi zait begira. Eta jarri du bere mobilean, Goazeneko kapitulo bat. Baina ez Goazeneko oraingo Goazenekoa, ez, Goazen 8.0. Duela 4 urteko kapitulo bat. Zurikusteko bera hori. Claro, orduan, nila automatikoki, osea, ni neon pixka, pues tipo, musika entzuten, pixka horrela, eta ja da, como, Ja, beste pentsatzen duen nita. Kolokatzen zera, bai. Hau, Lorentxastik esaten zuen. Goazenen zegoenetik, ez ditula semaforo gorriak pasatzen. Ja. Osea, dago pendiente, dagoen umeren bat, karo. Karo, eske, erantzukizun sozial badaukazu, Eta euskerarekiko, itzela, Nei asko gertatu zait hori. Igual lagunekin edo mutilarekin edo kaletik joaten, eta umeak ikusten ditudanean, como txip aldatu,
edo norbait konturatzea eta ez euskeraz egin. Eta orduan momentu batean ja, 5. aldiz esaten dezunean aldatu behar eta como, aaaah! Karo, baina hor, etzerat ez duek. Ja, baina ala ere, Euskal Telebistan lan egiterakoan eta bereziki gaztei bideratzen zaien telesai baten egiterakoan, guk ere euskerarekiko erantzunkizun bat daukagu. Eta badakigu guregatik edo telesaiaren gatik, euskerak ere presentzia handiagoa duela, edo euskeraz abesten dituztela bestiak, edo ez dakit. Orduan, imaginatu, 5 urtez edo ez dakit, zure idoloa edo ez dakit, gustatzen zaizun telesai bateko pertsonai bat ikusten duzula kalean erderaz hitz egiten. Ze pena, ez? Baina, klaro, hori ere erantzukizun bat da. Imaginatu Beñat eta Irati, Guazeneko pelikulakoak erderaz hitz egiten. Nik ez ditut inoiz ikusi. Nik ez ditut irudikatzen. Ez. Osa, nik uste, euskararekiko erantzukizun hori, ni badukat aktorea naizelako eta sortzen dudalako, baina nire erantzukizuna da batez ere ni euskalduna naizelako. Osa, hortik abetuta. Gero nik ja, nire bizitzan egiten ditudan gauzak, nire familia dana, erdalduna da. Nik etxean gaztelera zeitet. Orduan, ni nahi bezala, noa amarekin kaletik, obviamente gazteleraz. Pasatzen da ume bat, eta ni igual esiltzen naiz. Da pixkat paranoia. Osa, badakit, dana ez dala hain estremoa, baina pixkat paranoia. Baina automatiko egiten dezu. Bai, baina, bueno, egia da, nik sortzen dudanean, aurten inbarrituan laburmetraia eta antzerkia, euskaraz direla. Nik uste, nire erantzukizuna ez dalako guazenen egon izelako, baizik eta nik nire burua konsideratzen dudalako euskal gazte sortzaile bat. Autu politikoa. Autu politikoa. Txispun. Horrela da. Eta nola babesten dezu ez zuen burua hor, pero zu gero igual etxeazoz da esatezu. Pues, ez dakit egin den nahi gabe, baina ez da hori egin nahi nuena, ez? O jazta pasatzen da eta ez diozu buelta gehiagorik ematen. Ez dakit, arni pixka traumita daukat. Eskerrek aldatu da, baina lehen eskolan, erderazitagatik zigortzen zidaten. Eta jane, kanpixan nire buruan gaztelera demonizatua. Eta zintzen mitzatzen, ostras, tio, nire aitona amonak gaizkitute erderazitagatik? Ke bat, tio, ez? Ostras, gu familia elebiduna gara, eta benga, pues, superarro, eta ni naiz lehenengo beraunaldia egiten duen euskeraz, eta ostras, ze privilegioa da, guazen horrekin zerbait egitea. Orduan, nik horrekin pixat inditut bakeak. Baina, bueno, nago prozesua noindik. Eta badago, zuk esan ez duna ez nola jarri zean nola topoan, badago presio bat jende aurrean beti ondo egotekoa edo beti irribarrez erantzutekoa edo norbait etortze zaizu eta jatorra izatekoa edo badakazue sentitzen duzu presio bat horretarako? Nik ez bereziki. Orain, Anderrek esan duen bezala, nik ere antzerki klaseak emate ditut eta hau gertatu zait, lehen komentatzen dizun, txikiei ematen dizkiet klaseak eta ni beraientzako bere kolega bat naiz. Beraiek ikusi naute ahazten eta beraien laguna naiz eta 15 urte ditut eta ikusi naute musukatzen, maiten mintzen, ikusi naute ez dakit, lehenengo bronka botatzen eta dena. Orduan, nik asko saiatzen naiz hori hausten eta igual pixkat bordea izaten batzutan eta limite batzuk jartzen, orduan kalean ez zait gertatu inork molestatzea, zen eri gainera ez diate asko gelditzen. Baina ez daukat, ez dakit, presio hori jatorra izateko edo normala naiz, lasai joaten naiz eta semaforoak gorriz pasatzen ditut, pasa behar baldin baditut. Ez dakit, naturalago egiten zain niri, baina, klaro, ez daukat goazeneko pixu hori, gurea harinagoa da. Ez dakit. Eta sare sozialen kontua? Hor presio dago? Zerrekin, konkretuki? Jendearen erantzunarekin, pentsatzen duzu bi aldiz erigo? Igual hizkuntzaren aldetik, adibidez? Lehen igual, bai, baina hizkuntza ez, nire joera darako euskeraz idazteko gozak sareetan. Hasieran, gehiago zen, garagardo batekin ateratzea histori batean. Osa, txorra bat dela. Osa, 20 urte nitun. Boldan bat agatope. Osa, berdin du. Baina, banekan pixkat Pepito Grillo bat esaten zuna. Baina, azteko, osa, ja, nire histori hau ikusten nahi bazea, zadina daukazu, eta zagatik zadin Instagramen, no? Baina hori ja, Pepito Grillo beraiena. Bai, nik leman eukan, oin mezain beste. Nik kontraesan handiagoa daukat sare sozialekin, lanaren, ez dakit, ikuspegiarekiko askotan gertatzen zait, edo lagunekin, lagunekin baino gehiago, ez ezagunekin edo lagunak ez diren pertsonekin baino gertukoak direnak, azkenean guk, edo gehienetan sare sozialak bideratzen ditugu lan kontuetara.
Eta orduan dena da lana. Eta lana ez dena ez da agertzen. Eta Instagramen beti eman dezake beti zaudela lanean. Eta hori niretzat batzutan arazoa da. Ze igual kalean zaude eta orain dela ez dakit. Bila bete lan gutxiagorekin zaude, baina ez era negatibo batean, osea, lasaiago eta ondo. Eta orduan mundu guztiarentzat zaude topera, eta gauza pila bat egiten, eta ze pozik zauden gauza pila bat egiten dituzulako, eta igual zaude etxean depresio batekin, eta psikologora juten astean bitan, eta horrek ez du esan nahi. Gero alderantziz kontraesana da, claro, zuk gauza horiek egotzen dituzula, eta orduan nik batzutan ere buruari galdetzen diot, claro, dena lan egotzen baldin badezu, edo gauzak egotzen baldin badituzu, utzi Instagram, ez, momentu batez dena egotzen baldin badezu, normala da jendeak ikuspegi hori eukitzea, baina hor dago gauza bat ez, alaitasun konstante horren eta benetako bizitzaren artean. Bai, nik uste, aktore hoi edo ez dakit, ez beste gremioi azain pasa, baina nire Instagrama bihurtu da nire portfolioa. Total. Orduan, claro, zu saitzen zara zure Instagramaren bitartez, zuk erakarri nahi dituzun gauzak proiektatzen. Orduan, claro, zaude aktibo era batean, igual zure sare sozial pribatu izango bazen ez zinituzkela igoko, edo ez dakit. Ni batzutan bakat presioan plan de, espaldiz gara zer egotzen, eta ni nahi ez superinfluenzera ez da, baina bai badaukat pixkat presio hori. Ez dakit, sartzen bada, ez dakizte casting zuzendari ikustean ere Instagram, ez ikusiko du, no? Lehenengo goza eta, hau pixazarra da, gozatzen zerbait igotzea. Gozatzen argazki sesio bat ditea eguneratzeko hau. Ni bakat presio pixkat horra dibidez, lanarekiko. Eta, nik esposizioaren kontuarekin bai lotzen detela kanonen kontua pantalla aurrean beti egon direla, edo jarritzen dutela egoten sare sozialetan ere bai badago, halako ohitura bat. Zuek noizbait moldatu behar izan dezue zuen burua eukitzeko onarpen bat jendearengan? Nik asko daukat esateko gai honetan zen justo irabazi arte asko hitz egin dut gai honen inguruan, baina eske garrantzitsua iruditzen zait. Irabazi arte da berez eta bada telesail feminista bat emakume batzuen inguruan futbol talde bat egin nahi dutena. Eta gure lehenengo gidoietan, pertsonai baten izenaren ondoan jartzen zuen lodia zela. Pertsonaia lodia zen, naiz eta castinga ez egin. Gainera, guk castingak egin genituen prozesuan, 2008an, ni nengoen super argal, arazo pila bat izan nituelako, eta ni itxura horrekin sartu nintzen telesailera. Telesailan gainera jantziteri probak daude, zuk taila bat daukazu ez, eta lodia izan beharko lukeen pertsona hori, etzen lodia, baina castinga horrela terazterako. Orduan, benez feminista den telesail batean, gorputz guztiak berdinak izaten baldin badira, gainera gorputz batzuk era naturalean gaizki daudelako sorgal baldin badaude, eta horrek eragiten baldin baditu estenolako elikadura nahasmendu portaeren mobidak, azkenean niretzako horrek kanon bat markatzen du. Ze, hori, telesaila berez oso aurrerako izan behar da, oso eredu bat gazteentzat, eta batez ere lehenengo denboraldian nire pertsonaiak gainera bazituen komendario batzuk, pertsonai lodi horri begira, ez zirenak zigortzen pantailan, fikzioan. Gidoiak ez zituen zigortzen. Eta orduan niretzako hori momentu horretan oso larria zen, eta nik enuen ulertzen nola horrelako telesail batean, gorputz guztiak, itxura guztiak, eta gero guk berez izan behar dugun itxura hori, depilatuta egon, bigoteak kendu, baino esaten dizutelako telesailean, behartuta, bigoteak kendu beharko zenuke, ze lehenengo planuan ikusten da, orduan, hor kontra esan pila bat daude, eta gero urrengo kastinera zoa zenean, 20 urterekin ikasi baldin baduzu, zu lodia izan martzara, eta zu oso argaltza delako hartu zaitugu, eta zu no seke, eta bigoteak kendu behar zu, klaro, horrek kanona markatzen du. Kotazioek dakaten eragina da izugarria. Batez ere, trama da honen bideratuta, honen trama da lodia dela. Hori da. Edo honen trama da gehia dela. Edo ez dakiz zer. Trama hau. Horrekin zerbait egiten bada, gero memezu bat helarazteko edo lantzen bada ondo, baina eske, zure trama baldin bada bakarri, zure pertsonaian izaera bakarra da. Lodia zara, gehia zara, ez dakiz zer zara, pixka como zaila kontatzen honekin, no? Pertsona hau entaz gain zer da. Gero pertsonaiak ere bai dazkala beste alde batzuk. Gero pertsona biri jundala bai jorratzen demoraldiekin. Bai, guztiz, klaro. Baina ez da, askotan pasatzen.
Eta gero gainera, Anderek esaten duenari lotuta, ja are gehiago pertsonai homosexualak edo transexualak edo horrela, pertsona normatiboak egiten dituztenean. Osa, hori ja da beste mobida bat, ze ja hor ja kanona ez da existitzen. Hor ja da estereotipo bat eta pertsona bat, eta orduan horretan ja sartzen garenean, ja emakumeen gorputzak ja daude privilegiatu puntu batean. Horrekin konparatuta ze... Bai, nik gaur egun, guazenen sartu nintzanen, justo izan zen, batxilleratik atera, urte bat uni eta gero guazen, orduan, justo hori nintzen saskibaloia jolazten, ez dakizten bat urte, gimnasia egiten ez dakizten bat urte, 19 urte neuzkan, nire neukan super gorputz bat, super definituta, super landuta, eta hori, juna izenein galtzen, igual, kendu delako nire buruari presio hori, edo eman dio dalako prioritatea beste gauza batzuei nire egunerokotasunean. Gimnasia egun berrean egin ez egiten, ez dakiz zer. Hasi nintzen, bai pixka gehiago lobitzen, eta bai muskulatura hori galtzen. Eta baten nire gorputza daka beste forma bat. Eta orduan, ni bilakatu nintzen nire autokanona. Eta hori da, movida bat. Ze gaina jendeak bestea saritzen du pila bat. Hola, Jose Fuertes dauden, hala, zen, handitu zea, ez dakiz zer. Eta azten dianean beste komentarioak sartzen, argaldu zea. Gida da, argaldu naiz. Eta konturatu dira. Bide movida bat niretzat. Eta gero zuek ikusten zaretenean zue, kamaran, igual telesaia ikusten dezue gero, baloratzen dezue estena bat aber hobea edo okerragoa dan, depende nola ikusten zareten? Bueno, egunero. Niretzako estena bat ondo dago, niri arropa edo itxura edo ilea ondo ikusten baldin badet. Eta askotan esaten dien nire lankideei, badakit estena ondo ikusiko nukeela, arropa edo ilea ondo gon balitz. Baina ez dut ikusten. Ez diozu lehentasuna ematen aktoralki nola egin dezu? Nik nire buruan, estena egiten detenean bai, ze estenanen nago espilu bati begira, edo ez diot esaten, ez dakit, ilea paintzai, ai begiratu ilea ondo dauka, ni lanean nagoenean, lanean nago. Baina gero, kanpo begirada horretan, kanpo begiradak garrantzia duenean, hor fijatzen naiz. Eta gainera, klaro, guretzako naiz eta bilabeteak izan, gero guk urte guztian zehar ikusten dugu, eta orduan zure gorputza igual ekainean dena, ez da apirilean. Baina gero bueltatzen zarenean, zuk arropa berdina eduki behar dezu, eta taila berdina, eta urteak pasa dira, eta horrela dira 5 urte. Eta orduan, azkenean pertsonaia, ematen du pertsonaia ezin dela hazi, ez? Ume baten gorputza egiten ari zara, baina zuet zara ume bat. Claro, gaur egun, izango zarete kapaz, esateko ez, nik hau ez dut jantziko. Edo jantzen dezue eta ez da zer pasatzen. Bueno, negoziaketa bat imar dezu. Ze gauza bat da zuk nahi dezuna, beste gauza bat da dagoen dirua arropa erosteko, eta beste gauza bat da zuzendariak nahi duena, ez zuzendariek nahi dutena. Orduan, niko hain arte, edo niri asko kostatu zait gauza hauek esatea, eta nire lankidei ere, neskak direni sobretodo, baino, orain agian gehiago egiten dugu, eta egia da, asko nabaritzen dela zu estena batean eroso zaudenean arroparekin eroso baldin bazaude. Baina kostatzen da, ze azkenean da, Anderrek esan duenagatik presak daude, eta egunean 22 sekuentzia grabatu behar dituzunean, momentu batean esaten baitzute, kamiseta hau prestatu dizugu, rakorra irekiko dezu, eta 4 egunetan horrela jumartzea. Eta kamiseta berria da, momentuan probatzen dizute. Eta igual zuetzea eroso, ez zaude eroso kamiseta horrekin. Baina hor, azkenean denborak eta presak ez dizu lekua ematen, ez ezulako esan nahi, sino errutinak ere horretara bidaltze zaituelako eta zuretzeko badelako aukera paregabea telesailan egotea eta ari zaizulako egiten opari bat. Orduan etzeak jatuko. Claro, mierda bat da, eta gehienetan emakume gertatzen zaizue gehiago. Adibidez, guazenen gertatzen zen egiten ziala musikalak piztinan, bikiniakin. Eta dentzia behar dezu, bikini batekin. Orduan, ni badakit hau ja hitz eginda dagoela eta jantzitegiakin hitz egiten dela. Beste bikinikin zaude eroso, noraino zaude tapatuta, ez dakiz zer, eta hori zaintzen da pixka gehiago. Baina bai, ni justo antzesten dudanean, ena izain beste fijatzen, nagolako gehiago, no esaten da, el servicio del personaje edo. Igual ez da gustatzen, ikusten dudana, baina bueno, da pertsonaia. Gero bai, nire bizitzan fijatzen ez gehiago nora nagoen. Azkenengo guazenen, atatzen naiz kriston iakin horrela netornako beste proiektu batetikan, eta ez bat ere gustatzen. Nik ez dut ikusten dut esaten dut, da, Lukenen bertxio guapona, ez da. Baina, bueno, da Lukenen azken bertxio bat, da jazta punto hor, berdin zait. Da gehiago, oain,
podcastean, baten konstieten ez eta gertatzen ez horrela. Jo que sé. Zeta, esposizio alde batera utzita, lan honek eman dizuen gauzarik onenetariko bat izango zen igual, ezagutu bezuen jendea, seguraski zuek jarraitu dezuen jendea, ez? Beraiekin lan egitea tokatuko zitzaizuen, norbaitek eman dizue hola aholkuren bat oso ona, esan dezuela, jo, ke lujo, berarekin lan egitea eta hau ikasi izana. Nik argi daukat. Inun Madrilen denboralditxo bat, antzerki denboralditxo bat, Mikel Askurainekin, eta Mikel Askurain da marabila bat. Eta da kalkulo superpelau, eta gaina hitz egiten du ofizioari buruz, era oso normal batean. Beti esaten du, hau, aktorizatza da beste ofiziak bezala, eta panadero bezala, fontanero bezala, da oso grazioso. Baina eski arrazoia dauka. Gero gatzen naiz duela 4 urte edo. Eman zioten besarkada sari bat, dala Euskal Aktoren Batasunak ematen ditun sari gala bat, eta eman zioten sari bat, patriagatik, uste. Eta berak esan zuen, jo, nik beti nago defendatzen aktoreak gala panadero bezala, fontanero bezala, baina sari bat, eta etorri behar. Panaderoa ez dioten bat. Oida, oso gai dago. Eta erakutsi dit pila bat, oso gutxi egin dut damerarekin, baina erakutsi dit pila bat. Mikel Askurain da, aktore hauek esaten zuna, ez du ezera egiten, jateratzen da eta jendeak parra egiten du. Keba, tio, keba. Eske daki pila bat komediari buruz adibidez. Sartzen da eta niri esaten zean, Ander, hau ez, hau esan horrela. Ide, tak, tak, txispun. Eta hor zen komedia, baina eske hori berak zeukan komediaren musikalidade hori. Eta hori daukate aktore oso onak. Eta ni Mikeletik asko ikasi dut. Euskal Herria dauzkagu, oso aktore honak. Bai. Nik beti esaten dut orain, zuliko dela Jose Ramon Soroiz Goiarekin irabazi arte grabatzera, eta izango dela pixu bat hor bere. Egia. Claro. Egia, irabazi arte kaitona. Eski oso fuertea. Que fuerte, bai. Osea, pentsatzea dagoela telesailan Goia bat, nizan izela txikitatik supermitomana, gauza hauekin. Que fuerte, bai, da oso fuertea. Niretzako eredu asko, edo eredu handi izan dira, Oiana Maritorena eta Dorleta Urreta Bizkaia. Ezagutu nituen aktore zuzendari bezala, beraiek gurekin zeuden, gero Dorleta aktore bezala, aktore gisa sartu da telesailan. Baina oso harreman ona daukat beraiekin eta asko lagundu didate neurtzen pixka bat kanpokoa eta barrukoa. Oreka hori bilatzen. Nik raiadak ditudanean, askotan Oianarekin hitz egiten, edo, ezakit, egunerokotasun horretan eta jakiten neurten lankidekin dituzunean arazoak eta nola neurtu zelako garrantzia duken zerbaitek, gainera Oiana ere komunikazioan dabil, eta orduan niri hori ere asko gustatzen zait, orduan nerezako dira como mis madrinas lan honetan. Bai. Eta baukazue, pentsatu ez noiz bait zer gustatuko litzaizueken egitea? Rol bat. Beste galderarekin. Justo, hortago nire lagun Omar ikusten, eta horrekoan pasaztean bideo bat, zala, Kandio Urangak irabazizun horrekoan, ferot bat. Eta atea zen alfombran, erdi speech bat ematen, guai dagoela, esaten durako supernatural momentuan gurtzen zaiolako. Eta berak esaten du, jo, eske nahi eman diate sari hau, tio, eske Euskal Herrian daude aktoreak ni baino beak. Baina nahi eman diate, eta besteak eske ez dira hemen egongo. Baina, ni hemen nago. Eta guai dago hori, eske nik uste arazoia daukala, hemen dago talentu pila bat. Eta ni pena ematen dit, etoazen denen kanpoko rodajeak, kanpoko aktoreekin, hemen historia kontatzea, esko, tio, hemen talentu pila bat dago. Ze bai, gaude Euskal Zinemaren loraldi batean, eta erabatean gaude ekoizten delako Euskal Zinema gehiago. Bai, ez da bai datu genizakela zer dan Euskal Zinema ez ere, Baina, karo, askotan ez dijoa eskutik Euskal aktorek daukaten lanarekin. Ze bai, loraldia badago, baina normalean kartelen buruak bete dira kanpotarrak. Eta mengo aktoreak izaten dira, kuota betetzeko hartzen diren aktoreak, edo hotelaz pagatzeko aktoreak. Eta nire horrek pena pila bat ematen dira. Horren arira, lehengo gunean ikusi nun podcast bat, eta Ander Sagardoiek esaten zuen, berarentzako oso zentzugabea dela esatea Euskal Zinemaren loraldian gaudela, hain ez egonkorra edo, hain ez egonkorra den lanbide batean. Osea, esatea dela loraldi bat
nun igual teknikoek ez dakiten ez da hemendik bilabetera lan eukiko duten, orduan kontraesan hori badagoela eta guztiz ados nago. Gainera da, nago euskerako zebia ateratzen eta nera ditu gaia da euskal zinema, orduan, zara mazkiz tope. 4 hilabete, Tope. euskal zinema, euskal zinema. Tope, hori. Ez tonta zaiko, arituko gineateke luze. Bai, beste podcast bat egin dezakezu Bai, honen inguruan. honen inguruan. Puntatuko dugu. Ni naiz oso aditua, Ni ez dakarri. Ez baina, Hori esaitean gonez zuek ikusten. barrutikan ere, esan dezuena, bizitzen dezuela beste Bai, modu batera. bai, baina, bueno, ni behintzat ez naiz oso, ez ditut proiektu pila bat egin. Ni gehiago ezagutzen dut jendea, eta bai nik egin ditut proiektu batzuk, eta ikusi ditut gauza asko. Baina badago lehenengo lerroan, bai, Andresa Gardoi, da super adibide hon bat, honi buruz hitz egiteko. Eta hasi nahi zena galdetzen. Aukeratu beharko bazen nukete rol bat hemendik aurrera, ze pertsonaia gustatuko litzaizuke egitea? Ze estilokoa? Fikzioan, barruan? Jo, nik gehiago pentsatzen dut beti kanpoan. Kamaratzean edo, ez dakit, pentsatu beharko nuke. Nik nahi dut pertsonai, pixkat tiernoa dena. Ez dakit, bai, ni naiz pixkat, inseguro, eta ez dakit, nire alde hori erakusteko lagunduko dian zerbait. Ze beti nago, ez dakit, el romantiko, no seke, tal, eta tipo gogorra bat egin detu gutxi, eta ez dakit, nahi pixkat zerbait tiernito, hor jolasteko hemen barruan zerbaitekin. Hori, edo supermonstro bat tipo zizula zer ikusten, hori bai. Bekna. Bekna, tipo rollo. Txuria edo belta. Hori bai, etope bai. Nire gustatuko litzaiake kanpaikadak ematea. Hori paper bada. Bai, izan daiteke paper bat. Hombre, papelón. Nire Hori ere gutxak badago kanpaikadak ematea. Eta norekin? Hori ez dut pentsatu. Garrantzitsua da, Ja, bai. Asko ez ez osnartu Ez, orduan. hemen Euskal Herrian, esan dit. Ez Barrekin. txurrurekin adibidez, ez dakit. Osa, beti izan da nera metxa. Bueno, beti. Honetara dedikatzen naizenetik, horrela komunikazioa gustatzen zaidala, beti izan dut, noiz behin kanpaikadak ematen baldin baitut izango da, ja hortik gora ezin da, Juan. Bai. Hori nahiago pertsonaia bat, baino. Bueno, ere bada, aktore izateko beste modu bat, ez? Karrera de largo. Aurkezle, bai, gubiokite ditugu aurkezle lan pila bat. Nik beti pentsatzen dute kanpaikadak. Osa, ateratzen naizenean, hau entrenamendua da kanpaikadentzako. Bai, Nio beti esatei, ETB-en 50 urtetik gora edo karrera bat berdin badukazu. Orduan esaten dut, jazta, hemendik gora, claro. Enaiz ilaski Carrera de sarrana. fondo esaten da, no? Carrera de fondo. Carrera de fondo. Esaldi honek mehan asko. Carrera de fondo bat, bueno, pues nekatuta nago ya. Haiz eta bukatzeko aritu gara zuen ibilbideaz, orain zer daukazue eskuartean, edo hemendik aurrera nun alko zaituzego ikusi? Ni nago topera idazketa tailerrekin eta irakurketa klub bat gestionatzen dut. Gero beti esaten dut liburu bat idazten nagoela, baina orain dela 2 hilabete ez dutela irekitzen PDF-a, orduan liburua hor dago. Eta master bat egiten ari naiz Valladoliden, baina hori beste gai bada. Eta listo, uste... bueno, bolo batekin nago, funtzio batekin. Kultura eskolarekin egiten dut, Naier Arnedorekin, eta zuzendaria telesakalo da. Anorexiaren inguruan egiten dugu, eta ikastoletan, kulturetxetan, Marta Ispiloren aurrean. Eta orain irabazi arte estrenatuko da. Claro, egia da, claro. Niretzako, pasatzen baino ez, oain hortan orain hasiko da, bai. eta ikusiko zaitugu. Bai, 12 astez, ETB baten, ostiraletan, 9etan. Promo egina. Ni hori ointzen egunerokotasuna da hori, antzerki klaseak eman, nagore bai zinema tailerrak ematen ikertze elkartearekin, eta aktore lanetan, hori, nagoain nire laburmetraiaren finantzaketaren bila, beraz, Deialdi bat, hemen. Guai dago, deitzen da hor, eta nik idatzi dut, zuzenduko du Oriana, zuzendari argentinar batek, eta bueno, hor gabiltza bila, eta gero antzerkitxo batekin, momentik ez duela zer esango, ez dakigurako aurrera aterako denela ez, baina bueno, egon adi, sareetan, nire portfolio horretan, eta hortik agertuko da zerbait. Bueno, niregatik, listo, hau izan guztia, eskerrek asko bioi, kriston plazerra, eta zorte hon, datorren guztian, badakit elkarrik ikusiko dugula. Fondo. Eta, bueno, eskerrik asko Irutxuloko hitzari, Bagerari, Maika telebistari, eta Itsas Museoari noski.
espazio goxo honengatik. Horrengo arte.